Ongi etorri Txoriene sasoi honean programara. Arratsaldeon Zigor. Arratsaldeon Jaione. Bueno, gaur osteguna da, baina asteari bukaera emango diogu hemen, eta gaur gurekin Loli izango dugu bere ekarpenak eta hainbat hizketa gairekin, eta gero gure partetik behintzat gozoari tirako diogu, eta hortik Larraitzera joango gara, Abaltzizketako auzo horretara, eta bertan, Larraitzek eskainitako errezeta prestatuko du. Ez da, hor ikusten duzuen bezala, bere eskuidatzen, hauxe da errezeta. Osagaia behintzat, osagaiei dagokionez. Hortik zenbat ateratzen dira, Jaione? Asko. Laurdenera jetxiko du, bai? Berak emandako olako osagaien gramotatik eta edukitatik eta laurdenera jetxiko du. Hortarako hemen zer daukegun? Hor pasta brisa jartzen duen bezala, sable prestatuko deu, zeren eta hemen ikusiko duzuen bezala, dauzkegu 250 gramo irin, gozogintzakoak, eta 125 gurina. Erdie. Horregatik gero Zigorri jorratuko du, brisa tarten ere, zein azpi sailetan banatzen dien, eta hori. Hemen 5 gramo arrotzaile, esaten dena, batzuk esaten dute polvos del hornear, beraz. Gorringo bat erabiliko du, 75 gramo azukre eta 2 koilarakada esne. Hemen gazta krematxua, jogurra, esne kondentsatua eta esne gaina. Eta gero beste alde batetik, bukaerarako hemen daukegu marmelada, frutu gorriena, hau dena apaintzeko, eta kontuz, izozgaiun daukegu olako sorbete bat edo frutu gorriena edo pure bat. Hau da berezitasuna Larraitzena, dena guztira, orora. Eta asmatu duzu ez erringo deun? Zuk asmatu duzu? Nik uste dut baietz, baina... beraiek. Hau da, nola, marrazki biziunetan badago itxaron iten daulan pixkate galerat, eta zer ringo dugu? Bai, gaztatarta! Ez, Larraitzen gaztatarta! Guztiz ezberdinak. Larraitzko Larraitzen... Gaztatarta, zergatik, bai, gaztatartan osagaie daude, baino ikusteko duzuen bezala ez dao inungo gelatina xaflarik edo gelatinarik. Hemen dagokionez esne gain eta gazta krema honen ore hortan ez doa azukrerik, eta gero berezitasun bezala, gainkaldean jarriko diogu izozkia eta marmelada dena birrinduta. Beraz, ni nire partetik lanean asteranoa. Hemen ohar gisa edo esne gainak kanpoan daukegu zueri irakusteko, baina honek oso hotza egon behar du orduan. Izozgaiun 10 minutu edo hozkaiun behar den momentura arte. Bai, eta Txorienen egia esan ja gaztatartak hainbat eta hainbat egin ditugu, eta niri berezitasun moduan gehiago gelatinana baino azukre gabe jutea. Ez, azkenean azukrea, nahi duzan, azukrea badaukago, baina azukrea izango da, oreak izango duen apurra, eta gero frutak, kulisak emango dion gozo puntua, ez? Orduan hor jolastuko da pixkat, kontrastea gaztaren azido puntua eta gatz puntua, hori da. Hemen, orea iteko, ore auskorra, kebrada, brisa, eta gero azpi sailetan sartuko dena Zigorren esku. Irina eta arrotzaia dena batera eta oain ingo deu baetu. Hemendik aitortza gisa, saiatu naiz behin baino gehiotan Larraitzen gaztatarta iten, eta berari bezain ongi etzait ateratzen. Egi esan berak oinarrie oso fini iten doneri lodigo ateratzen zait, baina tira, saiatuko naiz. Eta gero hemen ere, oinarriena gaztatartetan mundua da. Basikoena, izango zela gaietak birrinduta gurinarekin, bizkotxo bat izan alda, ore auskorra, ostorearekin nik ere ikusi izan du, baina azkenean, horro oinarri bat beti eramaten dute tarta hauek, eta jatetxeetan, nik uste dut, garai batean, izala klasiko handi bat beti denetan egoten zala, gaur egun oraindik askotan badao, eta egoten danean jenteak eskatu iten du. Badao da eskatzen duelako jende gainera. Honi guzti honi ere puntu bat gehitu nahi nioke, eta gaztatarta honekin, omendu nahi genituzke hemendik Euskal Herriko jatetxe guztik non gaztatarta bertan iten den, ez den erositakoa. Beraz, gora zuek eta zuen errezetak. Eta egunean iten dena, guk? Asaldu zen, besterik gabe, hemen daukeguna da gurina. Aurreko astelenean, Zigorrek bere antzeko ore bat egin zuen, eta gogoratu hori da, gurinak hotza egotea goraipatzen zuela. Kasu hontan, ez da oso hotza, baina auskorra da. Zatik ageituko diogu, eta hau dena biltzen saiatuko gea, bai? Esaten nuena, gaztatartetan, gaina garrantzitsua da, nik uste dut da,
etxean egitea eta egunero berri egitea. Bai, ze askotan, bueno, jatetxean, gutxio eskatu zutelako ero bi egin dituzu uste duzulako jende asko etorriko dela, eta ez da gastatu azkenean, dena ez duzu erabili, eta hurrengo egunean batera egiten dizute. Eta gastatarta hurrengo egunean ez da berdina. Eta jatetxe, ondo, ni egon naizen jatetxeetan eta zautze ditudanak, eta normalean gehienetan, egunero, ni gaina tokatzen zitzaidan, goratzen ni lehengo egiten nuen, Juantxu jatetxean, egunero lehengo gauza egin behar nuena, gastatarta martxan jarri. Hori izan lehengo gauza egin behar zana. Egunero. Eta ero sobratzen zena, lasai gu jaten genduela. Bueno, sentitzet, baina zure egiaztapen hankaz gora jartzera noa. Eta bukaeran harrapazak txiribiton esangoek. Zergatik? Ez da makilako inungo gelatinarik, honen trukoa beraz, da egun batetik bestera uztea eta mus antzekoa gelditzea. Bai, baina nahi dut esan hori bai krema, bai, baina orea biguna geratzen da. Oreagatik, orea azpian, oinarrian, ni personaliki bai gustatzen zaitez, jaten duzunean gainekoa krematxo egotea, hemen igual, ez dakit, larritze gorre behira goten bai, golakatuko no, baina orea ezingo zan aurrenago utzi prestauta egun batetik bestera eta gero oinarri gainera bota? Egunero oinarrira? Mus hori galdu ingo litzateke. Eta larraitzek etzatioak atxuko egiten, hoi baino neska eta emakume eta pertsona zintzo goik. Lana tope, fina. Oso. Tita. Zerbitzari moduan biltzen da, Eta gozogile. Hori bebitu, hori jatetxetan asko izaten da, zerbitzari tokatzen zaina be, gozogintzan lanak, hor pixkat esku bat botatzea, horreatzea, ez? Ze jatetxe guztiak ez pentsatu dala hemen, dana telebistan ikusten duguna hor hartzak bat, eneko atxa bat, Martin Berazategi bat, lantalde bakoitzak 20 pertsona, eta ez. Jatetxe batetan batzuetan daude igual bi hiru pertsona sukaldean, eta beraien moldatu behar dira ateratzeko lehenengoa bigarrenak postreak eta dena. Eta hor, zerbitzariak eskua bota behar esaten dute, eta askotan agian postrea bai egin ditu jatetxekoa, baina gero esaten dena postrea platerean jarri atera eta hori zerbitzarien lan izaten da. Ez da izango oso landua baina hor bi marra eta marrazki bat eta izoski bat jartzeko ez jaione, nahikoa. Bai. Hemen ikusten duzuen bezala, gurina, irinarekin behin batzen denean, area edo ondarra edo lako, testura bat hartzen du. Bilduz gero ikusiko duzue. Areakin hau izaten da ondartzeak. Baina gero ikutxutakoan hau txiten da. Hau da puntue. Beraz, baina esku garbitu eta jarraian gehituko dizkigu gorringoa, azukrea, gatz apur bat eta esnea. Eta dena biltza izango da. Ohar gisa ez da gehiegi landu behar, ez dugu elastikoa nahi. Pixka landu, pixka bildu, eta 10 minutu pausatzera. Bai. Ekarri zu zerrenda bat, jorre birili gara pixka tarekatzen, da gehiago dire bakit, baina, hemen txorienen indako gastatarta errezeta batzuk, eta lehenengoa, lagun handi batek egin zuen, eneko azurmendik, zaldibikoak, eta lehenengo gastatarta hemen Idiazabal gaztarekin egin zuen olako gastatarta bat, gero Ane Otegikin zuen, Aramako jatetxekoak, Trabaku beko jatetxeko Mikel Barrueta baina bebeste gastatarta egin zuen txorienen, Errenteriako Gaztelu ostatuko Aritze Ertzibengoak baita, Mike jatetxeko Maite Garmendiak egin zuen baita hemen bat, gero Oiane Azkorbeiteakin behin gendun beste bat, Suberoako gastatarta behin dugu, hor ja izango da, horrek ezberdin den behar ditu, ze gastatarten artean, nik uste dut hor, betiko klasiko hau krematxoarekin dautzean da batzutan gelatina eramaten duela, beste batzutan ez duena gelatina eramaten, kasu honetan bezala, eta gero dago labean egiten dana, labean egiten dana osagaiak antzekoak izango ziren, baina horri gehituko litzaioke arrautza, esnea, esne gaina, eta azukrea birrindu, eta gero egiten dena labean sartzean, arrautza hori, egiten da horre budin bat bezala, flan bat bezala. Eta orduan, normalian gero zerbitzatzeko garaian, klasiko handi bat, betikoa, fruitu gorriak. Hori egia da ez dala aldatzen, Bueno, ez dakit ba, Bai, ikusi, nik egia ez dakit, lehen pentsatzen egon naiz, Onantzan etorrela eta, gastatartak eta beste marmeladan batekin. Mangoarena, badaude. Bai, nik ez dute. Ausartzen denik. Bai, baina nik ezagutu lan da, ez gogoratzen.
Bueno, gazta tarta hauetan, nahi eskoa, gazta krematxua. Gazta krematxua, zeinek ez du daztatu, eta, bere historia daukana, gaina, danak uste, hemen ezagunena da, Filadelfia izenekoa, eta horrek badauzka berezitasun batzuk. Lehenengoa da, 1872 urtean sortu zuela esnegile batek, Nueva Yorken. Eta Filadelfia izena bakuzatik jarri zion? Filadelfiako produktuak, jakiak, osagaiak eta olakoak, famatu hasielako, eta oso ospeona zutelako. Orduan esan zuen, nire gaztai, Filadelfia jarriko dio. Filadelfia. Eta hau sortu zuen, naztu izan, berak Normandiako gazta bat nahi zuen egin, kontua da, esnegain gehiegi botaziola, eta gazta gaina Normandian gero ondua doa. Honek esnegain gehiegi botazion, ez zuen utzi ontzen, baina gustatu dintzen. Eta hartu, eta gazta krematxu moduan hasi izan saltzen, jendeak onarpen hona izan zuen, eta bere berezitasuna, zuk ez dakit ezagutu zen duen, guk hemen ezagutu genuen, olako laukitxotan aluminiozko, olako estutxe txiki batzu. Kiri. Zera, kiri? Kiri. Zera, Ja, hortik itxego da, kiri. Asaos gizona. Ez dut harrapatzen. Jaione, ez dut harrapatzen. Zer diozu zuek? Kiri. Aluminio zeatik jarri zen. Gomendatu zioten izena imprimatzeko erraxa bazala, orduan zeta erabiltzen zen, zeta papela, biltzeko gazta eta holan. Eta izena merkea bateako zitzaiola biltzea eta imprimitzea aluminio gainean. Eta gaur egun gehienok ezautzen duelako, pototan, ja ez da gizaltzen da, nik horrek lehen niko hartzen, ogitarteko hasien, nolako 3 jarri, eta zabaldu gian, da rirra. Zenba janditu, azukre pixkatekin begainetik bokadioan, arra. Zer da kiri? Kikirriki ez, Ez, kiri. Ai gizona. Marka bat, benetan, hori, zuk esan duzuna, honako gazta krematxua laukiz karratutan edo merkaturatu duen bakarra esan genezake, agian patentatua duelako, baina besterik gabe, hemen gu. Gure orea lantzen ari garen honetan, ikusiko duzuen bezala, ez dugu gehiagirik ere landu eta, lixoa, hemen zentzua ero da, lixoa gelditza. Momentu ontan zeingo deun, plastikoarekin bildu eta 10 minutu ordu laurdeneko pausaketa bat emango diogu. Motza, zergatik hau zenbat eta gehiago ozkailuan egon, gehiago gogortuko zaigulako eta hau luzatzeko, bintzat molda erraza edo izatea gustatuko litzaigukelako. Bale, gurina, Bai, 10 minutu hauetan, loliri. Egia da, loli da. Arrera ingo diogu. Astutan egon. Bale, nixilik. Loli zein baratzen zain eta lore zainaren batarteari ekingo diogu eta ea zerekin txunditzen gaituen gaur. Bueno, Jaione, gaur ekarri ditugu etxe barrengo landariak. Orduan, zegin behar dugu, etxe barrenean nire itxean horrela daude, denak nahiko hankaz gora. Orduan baditut iratze batzuk, nik zerrakit azpidistrakin igual, baina konturatu naiz, iratziak ura hastian 2 behar duela, azpidistrak 10 egun, 10 edo 12 egunetik behin nahikoa dula. Orduan, gaurko gure idea zein zango den, sailkatu egin behar ditugu pixka bat landariak. Orduan, ekarriko ditut tiesto batzuk, eta sailkatuko ditugu. Segun eta ze ura behar duten, eta segun eta ze argitasuna gure etxean behar duten. Eta horrela behin sailkatu, bere tiestotan goxo-goxo sartuko ditugu, eta bakoitzaia bere toki honian edo sartuko ditugu. Orduan ideia da, hau 3 egunetik ureztatu behar denean, lorontzi horretakoa, 3 egunetan, 10 hain behar denen, gutxi gora bera, hola guk izatea. Bai, zertik hankaro, nik zer dakit, igual nazten ditugu, igual nik iratze bat, begonia batekin, eta egia da, iratziak lurrien ure edaten du, baina baita ere ostotikan edaten du gura, baina begonia orduan ostua bustitzen baldin bezaio usteldu egiten da. Orduan, horregatik egin behar duguna da goxo-goxo apaindu behar ditugu gaur gure etxe barrengo landariak. Eta hauek adibidez familiakidek die beraien arten?
Bueno, familiakideak dire, baina bakoitza bere arrazak baditu, hori da, arrazak baditu. Orduan, hori, txukundu behar ditugu, zertik konturatu naiz askotan landare bat hiltzen da, bat usteltzen da, eta jendeak hori kontatzen digu. Tiesto berdinean daude, eta bat usteldu egin da eta bestia ez, karo. Segun taztear egin diozun, orduan, hori, txukundu behar ditugu. Oso, bai? Perfecto. Venga, ba. Loliren ekarpenen ondoren, orearekin jarraitzeko ordua da. 10 minututxo izan ditu hortzen, pausatzen, eta, nik behintzat paperen artean iket. Larraitzek dagoeneko hartua dio, eskua honi, 2 hamarkadatxo badamazki hor gozogintzaren arduraduna izaten, eta tira, esan dakoa, hemen gure erara ingo dugu. Pixka zapaldu, eta arrabolarekin dena ahalik eta gehien luzatu. Gero olako molde baten jarriko dugu. Zuek etxean daukezuen moldea batzuk izaten di azpitik irikitzen dienak, eta Eta hortik ondo atartzen duzu gero? Papera jarriko diogunez, bestela ez. Baina, hau izango da txorieneko trukotxoa, gehigarria etxen iteko, gomendioak barne. Eta zuetako norbaitek larraitzeko gaztatarta probatu badu, idatzi, txorienea bildua ite.eus, edo zuentzako munduko gaztatarta honena zein den. Ze hor ere, ongo da horre zerrenda bat, eta bestela jun larraitzera baita probatzen dago. Gure azingo duzu probatu, gure guk, ez? Oiga, gaur... Oreak, lehen orea aipatu duzun hortan, Euskorren artean, hor 3 ezberdin joan ditugu, daukagu brise orea, iritsi aldala gurina eta irina kantidade berdina izatera, eta hau erabiltzen da, oso gintzan da erabiltzen den ore bada, eta orea hoi gatza botatzean nik uste dut nahi eta nahi eskoa dela. Gero, sable izango duen, sable orea, hau izango zala, arrautzak eta azukreak ikutu berezi bat ematen dietena, eta gero guzan, paste sukre ore azukretua, ez? Hor, azukre neurria ero igo iten dala, eta horre beste testura bat ematen diona, eta noski, beste gozo puntua. Eta gurina ere bai, ez? Batek dauke irinan kantitatea baino gutxigo, besteak herria eta besteak bat proportzioan. Hori da, 140, hor dauz, gero ipetsuagoak, gero gutxiago dienak, honek batzu die, 100 kantitate, 140 baino gutxiago, berdina, ero gehiago daukatenak. Horren arabera, erabilpen bat, ero beste, baina, nik uste dut, edozein indako tarta hau iteko, bikaina. Hau iteko, hau nik enuk erabiliko, enuk erabiliko ez, erabiliko nuke. Azukreak enduta, azkenean edozein tarta gazi egiteko ere balio digu. Baina hor, kontua da azukreak entzea. Beti horrekin jolazte. Azukrea, guk aurrin dugun ore honi, azukreak entzen badiogu, iteko edozein tarta gazi, bikaine jongo zart. Hori bai, hori euskorrak hori dauka. Labean sartzen denean oso euskorra bilakatzen dela. Eta testura bada holan gaieta errez apurtzen da noitako bat. Ernegu ematen duten horiek kafesnean sartu eta zeikion apurtzen dienak. Horiek, busti bezin dienak ino lehen bila. Ni guztatu, pixkat, egon behar duan, pixkat, koska egiten utzin behar dio pixkat. Zer da? Gozatu dugu, taka. Eman, imarzaio, ez? Eta hala ere, larraitzek finagoen gonduke, baina tira. Gaineko paperak enduko diogu. Hau baino finago iten do? Iten doarek, bai. Eta gaineko papera hau bera erabiliko dugu gure erreteioa edo ontzia forratzeko. Gogoratu pixkat, molda erraza izateko horrela bildu eta jarraian jarri besterik ez. Teknika hori bako zertako da nona baita, ez? Norbaita nahi badu hazioen korrik aiten, kompetizioan da, dorsalak, ematen dituzten dorsalak, normalean, batzuk oso inkomodoa dira, orduan hartu behar dira, holan samurtu, holan txapaldu, pero jarri, eta holan, askoz komodo da hemen gainien, eramatia dorsal bat holan da holan tximurtuta, beste ditako bat, hori trukoa ikasi izazue. Ni bizi naizen artean. Oin ikasi izan dira, Ni bizi naizen artean. Ni bizi naizen artean. Hori, nizen bat aldi zentzuten nion, osabai. Ni bizi naizen artean ikasi, Zer, jungo nez, eta arrazoia zeukan, Eta hori gaur egun, ez da galtzen da ikusen helduei, ero ez diegu jarraitzen euska, beraiek egoten da gero eta gehiago
Egon indarko denuke beraiekin ikasi, beraien esperientziak entzun, eta beraien jakinduria zurgatu. Beraiek hori da, hortako dauden mundu ondan guri erakusteko. Instagramen ez da dena ikasten. Ez da gutxiago ere, mesedez. Bueno, orea dagoeneko ikusten duzuen bezala errete joan. Zeharrak, bueno, ala hola, dauzkegu, bestela gehiago luzatu eta dena apain jarri goraino, bai? Orain. Marra gozukin izkuzu? Zigor, marroik die hori neukenez tolestuta hartu do paperan. Jo, hori da, perfekzioa. Ez da esertako, Gente igual ikustiko du marra bat holandoka, paperan utzi dio nolako. Nik denak galdetzen du jaione, bakizu. Zulo batxoak. Txik. Alde guztietatik, eta labea, 180 gradutan jarrita daukegu, berotzen goitik eta betik. Zenba denbora beharko dun laberatuta egosketan, 18 minutu. Hor, 15 eta 20 bitarte, nik erdi, 18 mateizkiot. Erdirago izango litzeke 17,5, baina bueno. Aizearekin o aizea gabe? Gabe. Aizearekin jartzen baduzu labea, 160 izatea normalean, 20 gradu gora bera izaten da hori aizearekin edo gabe egiten baduzue. Labe normala bada, goitik eta beti berotzen duena, 180. Aizea sartzen badiozue, 160. Gutxi gora bera ideia bat egiteko, Batzuei gustatzen zaia aizearekin, nik uste gozogintzarako, opilgintzarako eta labea goitik eta betik hobeto dela. Aizea gehiago da, oi asko bat erretzeko, arraia kozinatzeko, erolako gozetako. Esaten dana gozogintzako kontu guztietan, zuen juten bazarete olako gozotegi batena ikusten dana nola lan iten duten, labea dira istuak, bajuak eta goitik eta betik beroa daukatena bakarrik, pizzerietakoa modukoak, eta okindegietakoa modukoak, berdinak. Bueno, gaztakrema iten hasiko gaurtarako, gaztakrematxua. Esne gainak hartu izot? Mesedez. Nun zio soskailuan? Bai, esne kondentsatua. Kantitatea esne kondentsatuarena zuen aburuaren arabera. Nik hemen 81 gramo edo jarri dizkiot. Gaztakrematxua ere alde-aldea. Hor bada, ez dakit ikusi duzuen hasierako osagaietan jartzen zuen. Ahojo, pixkat. Hemen daude gutxi gora bera, 125, 150 gramo gaztakrematxu. Jogurra kasu hontan poto erdi bat. Bai. Beraz, zibiliko da horre 65 gramo, 70. Bai, 125 egiten duten normalean, jogur gehienek. Esne gaina, hemen daude gutxi gora bera 300 mililitro. Oinarri hori betetzeko lain. Eta ez duzu aurrena arrotzen. Guk iten genduena zen, arrotu iten genduen esne gaina, eta gero honi sartzen genion, iten genduena bai krema irabiatu, eta gero, esan dezagun musantzeko bat, esne gaina arrotutean amatea, eta gero, eta hori bai, gelatina sartzen genion, gero gorputz pixkat emateko. Baina... Ez dakit. Ondo. Bai, bueno, hemen, azkenean oin arrotu imar dozu, hemen aizea sartuko dionek. Hori da. Berdin. Beraz, bani honekin noa. Zema teknika, bakoitzak gaina esango, nik etxian ez da nola egiten duan, nik beste honetara egiten dut ez da izan, da, bueno, dena baleko, baina hau da, larraitzen ditunen. Bueno, hori euskorratazia hitzein dugun hontan, gure bizitzak tarta honek bezala, oinarriak behar ditu, eta oinarri horiek ez dira beti finkoak, ez? Eta zenbat aldiz, erortzen da zerbait, eta, gure zenbat bizitza, purtu egiten diren, ez? Zorionez gaur egun gure gizartea gaur egun osasun mentalan kontuetan da, nik uste dut oraindik aurreratua dagoela, eta, lehen garai batean tabuzien gaiak, gaur egun ja, normal ikusten ditugu, aurrera ateratzen ditugu, eta horregi esan, Xabier, gure lankide dan, Xabier Madariagan programa honek urranditan, nik uste dut asko lagundu duela, ez? Estigma askotak kendu ditu, eta jendia ja beste modu batera lortu, nik uste dut, saiatzen da, ikustea, ez gauza. Nik uste ahotsa eman. Lehenengo eta behin ahotsa eman. Bigarren erakusleioa izan. Eta hirugarren empatia zabaldu. Ze jende hori zeon, hor, zeuden beti egon da.
beti egon da hori, baina nahi dut esan, eta lehen beldurra egoten, jenteak ez zuen hori adierazten, ero erakusten, ero tabuzien, ero itzegin ezien gauzak, ba, bueno, aurrez aurre ikusteko aukera izan dugu, daukan normaltasun guztiakin, ba, jenteak horren inguruan jardun, eta bueno, eta adierazi nahi duena, ez? Azken finean gure parte auskor hori denok daukaguna eta bizitzan zehar etaparen batean. Inok ez daki gainean hori etorri altzen, jo. Ez daki edo, bueno, azkenen hori baten batek txikitan izango du, beste eta denok zeozer izan deu edo izango deu, orduan bai. Azkenen da bisibilizatzea edo agerikoa itea eta izen baten batea ere bai. Garrantzitsua. Hemen, ikusi duzuen bezala, badao tarte bat, hemen 10.000 aldiz errepikatuko deuna, olako arrakalak iten dienen gelditu. Egi esan sendoa dau, nahiko sendoa dau, baina hortik aurrera gurina bihurtuko litzateke. Beraz, hauxe da puntue. Hori esne gainakin gertatzen da, esne gaina beti arrotzen zuek uste duzu, gero eta gehiago arrotuko da, ez, ba, momentu batean moztu egiten da, eta dana gurina bilakatzen da, baina gurina. Eta horrek ez du balio, ezertako. Bueno, hemen ikusten duzuen bezala beste orea labean daukegu, baino bat aurrezin du ja oztuta izateko. Ze honek oztu inbardo. Behin labetik ateratzen duzuenen ez saiatu mesedez, bere... Bere orea hori botatzen, ez? Ez, esan nahi dut, erretuilutik ez saiatu ateratzen. Hau txingo data. Bere prozesue behar ozteko eta egonkortzeko. Behin, oztu denen, jadanik hau ez da hain auskorra jateko garaien bai, baina labetik atera berrin biguine ongo delako. Behin oztu denen, bete eta ozkaiura esan bezala bihar arte, mesedez, bale? Eta nok aguantatzen du hau egun bat ozkaiuan hau izan da? Bueno, eta bihar arte nahi dut esan, nik hau gaur arratzaldean, ez? Etxan, noa? Arratzaldeko 8 iten dut hau. Gaueko 12 ja bihar da. Pasaz gizena. Ez galdetzen dut. Txorroskillo, kontxo gero. Atzaitu ginen penitentzio gora eta penitentzia bera, penitentziri eutxi. Hau, holan, oskaiuan nirean deika izan da ez. Torri. Bueno, etorri hor da eukazu loli deika. Hau, oskaiura sartu eta zu loli gana, ez? Bai, bihar arte ez, setxungea, lasai egon. Bueno, egiaren ordua iritsi den honetan, hemen lorontziak eta loreak eta orain zer. Bueno, hori, lehen kontatu dizutena, Jaione, sailkatu behar ditugu, segun eta zenbat ur eta segun eta ze argitasuna behar duten. Orduan, lehen kontatu duguna, iratzeak elkarrekin sartuko ditugu. Bide politiak bat, 2 eta 3 hemen. Zergatik hauek ura emango diogu hastian 2-3 igual. Orduan hau elkarrekin, goxo. Alde batetik ura emango diogu lurrera, eta pixkat ostotikan eta baita ere ura emango diogu. Orduan, hauek alde batera. Gero, zer gehiago, begoniak. 2 begonia bat ditugu, eta 2 begoniak elkarrekin sartuko ditugu. Zertikan elkarrekin, begonia da, landarea oso erreixa da, baina egila da, ostuak bustitzen baldin badire usteldu egiten da, nahiko errexi usteldu egiten da. Orduan, jakin eta 2 berdintxoak direla, 2 elkarrekin hementzen. Zer gehiago, kaktusak, banitun 6 kaktus politiak. Orduan behira ze politiak elditu diren, tiesto, xisto politiak ekarri diot, eta horiek baita ere elkarrekin. Argitasun normal batekin, hori edo zeintokitan itxian, nik sukaldean sartu behar ditut, eta ura 10-12 unetik behin, nahikoa baita ere. Zer gehiago, ekarri ditut baita ere tilansiak, bere ze politiak, Jaione. Wow. Tilansia. Bai, tilansia oso argi gutxikin egiten da, eta nola urikan ez duen apenas behar, eta nik hemen sartu dituten, hau komunian sartu behar dut. Komuneko dutxako lurruin horrekin nahikoa du. Orduan, iraze politia. Hau komunian sartuko dugu. Zer gehiago, begira, ekarri ditut baita ere hauek. Hauek behar dute ura bai azpidistrak eta bai kalatea da hau, 10-12 egunetik baita ere oso gutxi eta erdi ilunetan egiten die. Orduan ni badut nire salan txoko bat horrelan nahiko iluna, ok 2 elkarrekin han sartuko ditugu. Zer gehiago, Anturio nolainen politia den, goxu eta politia den, hau bera bakarra sartuko dugu hementxen. Baita ere ura 10 egunetik behin nahikoa eta argitasuna ez du gehiegi behar ere. Eta zer gehiago ditugu, behira, planta krasak deitzen dena. Kaktus bat eta kalantxoe bat.
Hauek bai behar dute argitasuna, eta ura, igual nik zerrakit 15, gehiago igual, 20 egunetik behin. Hauek ere bilek, elkarrekin. Barrura. Eta horrela, badakigu, bai. nola ureztatu. Galdera handi bat dauket. Nola antzeman bakoitzak ze ur noiztik eta ze argitasun behar duen. Hortarako hizkuntza propiorik badue edo kodigo berezirik badue, beraiek islatzeu adibidez. Hau ostolodia da, honek mea dauke, hori txikiagoa da. Bai, begira Jaione, normalian landare, osto iluna edo berde ilunagoa duten landariak ur gehiago behar dute. Landare osto argila dutenak, horiek gutxiago. Egila da baita ere, betiko trukorik errexena da lurra ukitu. Osea, lurra, berdin daure, horrela pikin bat ukitzen baduzu, keskenean da pixka bat horrela sartu, eta ikusten da lehorra dagola, horrek ura behar du. Ikutu eta ikusten baduzu, ura bat bustila dagola, txanda pasa baino, egila da, beti gogoratu behar dugu. Osto ilunak ur gehiago, bai? Eta argitasuna baita ere, osto zabalak beti argitasun gutxiagokin, eta osto istuak argitasun gehiago behar dute. Bueno, lehenengo mailako jarraibide horreri jarraituz, hola exe sailka ditzakegu gure landareak etxean. Hau da, ordenagailun karpetak eta artxiboak dituzun bezala sailkatuta dena, horretarako balio digu alde batetik, ura gehien behar dutena, gero, Ondo, jakitza, nilako despesta duguen dako, bueno. Bueno, hemen, lehen aitortu bezala, egon batetik bestera izan dugu, ja? Hori da, hemen dago, emaitza eta... Ikutu gabe, kostatu zaigu, baina ales eta ni txintxo gara. Hori da, eta hemen jarriko deuna da, olako fruitu gorri izozki bat, sorbete bat, edo pure bat. Gaur egun, saltokitan eta ikus ditzakegu, edo baditu eskura, pure moduan, bai? Fruitu gorrik. Egie da, ostalaritzan beste hornitzaile batzuk, eta ibiltzen diela, eta beste elikagai batzuk dituela. Orduan, larraitzek beste pure bat ibiltzen, baina guk honekin moldatu dezakegu. Itxure antzeko parezido bat itxeko. Izozkia, marmelada. Hori da marmelada, Marmelada gorri bat, besterik gabe. Eta guain ingo deuna da, dena emultsionatu. Egi esan, hau guain jateko asmoa daukeu dena. Orduan, ingoet kantitate polit baten. Etxean itxekotan gutxixio egin, bakoitzantzako. Esan nahi nuke razio bat. Mostu ala, janala, jun jartzen, ez? Hori da. Honek ez digu iraungo bihar arte adibidez. Da momentun jartzeko gainen. Ostalaritzak ere hori badauke momentun jartzen zaio gainen, marmelada gainekoan, itxentzat delako kolorea pasatzen da. Bestaldera. Hoi da, gaztakreman geruzaz bera doa. Bai, hori, normalean jatetxetan ikusten da, ez? Marmelada hor ikusten zuen nola aldamenetik jarri berria dagoen, erortzen dagoela. Badaude beste batzuk, eta niri gehiagizek tipikoa da bebai, geruza lodi bat eta ite dutena da, marmelada horra gelatina bota, eta baita hemen nahi izaten dutelako geruza pixkat lodixea mermeladana, baina ja gainera finkoa, ez? Ni nahi horren oso salean, dute hau lan. Jak, gramatxo. Zegona. Zora garri. Vale, bi plater. Loreak jarriko izti oso, hauek gero... Apain garri gisa bai. Vale, hemen utzeko izti. Oain poliki, eta hau gaina izaten da tipikoa, lehenengo laurden bat iten da, eta gero laurden hori arditik. Empezadero, ja, razio, razio, holako egatatzen baituzte. Hau gero izaten da kalkulo erresa iteko. Bai. Bai? Bueno, Vale, orduan hemen digatako genituzke, 8 razio, baina, errak, ez? Hori da. Bat? Normalen zerekin juten da, izoskiarekin atatzen dute, honekin, bai, ez normal esan genezake. Baina tira. Zei xiltasuna. Zuek ere zuen gaztatartan argazkia bialtzen badigu zuek, eskerturik, errezeta nola iten duzuen, prestatuko du hemen, txoriene@abilduaite.eus, idatzi horra, eta gu jasoko du, eta erantzungo dizu eta erabiliko du, noski. Geruza eder bat, eta, gauzak txukun itxaldera. Ze hona. Eta gero hemen, guain gaina urte sasoia ere badator, bere ala izango dugu hemen, naiz eta saltokitan gaur egun antzeko lako fruitu gorri beti izan, jarri, ez beldurtu. Bai. Beti egiten dute eta politxa eta eta gainera, goxoa. Hori da.
Eta hemen dago gure eguneko fruta razioa, ez? Izango nuke. Ez, Igor, hori ez debola sustatu behar, hemendik. Gu ere erakusleio txiki bat bagia. Unranditan bai, baina gu ere bai. Bale. Fruta jantzazu eta gero hau. Hori da. Ba, listo. Eta guain marrubik. Haze itxura. Bueno, hau esan ni, larraitzea joteko gogakik, ez? Beste espezialidadea tangoa jaione lan... Eiza. Bere ama sukaldarie izan da, egon jubilatuta du, baina, bueno, egiesan oinordetza utzi doz, sukalde ingurun, eiza. Izaki guztie. Izan oreina, izan uso garaien... Bai, eiza gaina bada sasoiko gauza, ez? Hori da, bia. Guain jarriko digu berdetxo hemen, jak. Bueno, ba, listo, zu hasi, lasai. Lasai. Bueno. Hau, atzera pasako dut. Baina atzegi ez, mesedez? Ez, hemen, lasai. Hemen txak. Bueno, ba, listo. Eta guain, gastatzea besteik etzaigu falta. Beraz, koiara bat, eta animo Jeronimo. Ez probatu da jaitu oso goxua da. Nik aurreatzen dizu dela. Baitu, gelatinarik eta ez izateko, badauka gorputza. Eta kontrastea zer moduz? Zenuke azukrerik ez dauke edo gutxi behintzat? Azukre dauka neurri. Madre de Dios, ze hona da. Nik egia da loko kontuetan gero eta azukre gutxio gauza asko gozoegiek iruditzen zaizki gaur egun. Jata ditut, dultzegiak. Hau dago, bikaina. Zorionak, Eta izurien hola gaitxegi, nuen konversazio, baina... Bueno, ni dena hori bukatu arte ezin gelditu bat izango nuke, baina ez da plana, zeren eta txipia aurkezteko momentu iritsi zait. Zer den txipia? Ba gure errezeta laburra edo azken txiki bat, ez? Hortarako zer daukegun proposamen gisa afogato. Zer da afogatoa, Igor? Kafetan itota. Dios, hola esan da, ez asko erakartzen? Bueno, itoa nahi du esan, ez? Azkenean italiarrez, afogato nahi du esan, kafean itota zerbitzatzea zerbait. Eta itota nola itoko dugun, ero zer itoko dugu kafe honetan? Izozkia, vainilla izozkia. Hori da, ez? Osagai nagusiak edo printzipalak hori dira. Alde batetik izozki, vainilla izozkia eta bestetik kafea. Hortarako zer dako egun hemen? Kafea iten. Bai. Gehitu dizkegu, bueno, zuek kafe iten duzuen bezalain. Kafe normal bat. Hoi da, txikoriakin, urtantakoakin, espresoa edo lakoa guk. Kasu honetan, bueno, men prestatuko deu. Ze behar da gero? Edalontzi bat, kopa bat, katilu bat. Izozkia bola bat hartu. Patxarrik eramango danek? Bai, jauna. Patxarra aukeran, bia. Truko bat, ezinen nabileta. Bai, beti, jarriko zute, igual hobeto hemen... Ez. Ontzinez? Ez, lasai. Hortarako neuken. Vale. Patxarra gisa erabiliko deuna da whisky krema bat. Hau da, bailis moduko krema bat edo patxar bat. Baina gehitu dezaiokezue amaretto. Han, italian oso ohikoa da, albertxiko ezurra, bueno, albertxikoaren patxar bat. Edo bestela ur likore bat, edo kafe likore bat, edo... Bai. Ba, esan dakoa. Gure aukera behintzat, gaur, whisky krema izan da. Eta hemen, bueno, ba, egia da kafea, eta normalean iten duen zerbait kafekin umei estigola ematen, baina, bueno, segun ze umedien kafea hartzen dute, ba, patxarra kasu honetan ez bota, edo bai inalko denukena nahi izan ezkero errea alkohol hori, baina bota gabe ere, hau goxua eratzen dela, hau da, aukera bat iten dena, batzuk botatzeana, patxar bat ero ez honi, errezeta honi. Eta hau izaten da, afogatoa, hori, jatetxetan ez da gizu, larraitzera juten zarenean, lepo esaude, postreta iristen zara, eta eskaintza ikusi, eta dena jango zen ituzke, baina beteta. Eta kabitu izan, ez? Hau da, zerbait harina, gozoa,
Ez, da, gaina geiztu laguntzen du. Kafea eta postre arteko kombinazio bat izan daiteke elkarketa bat, eta gaina tipikoa izaten da, ez? Afogatoa aipatu zer den edo, eta beti izaten da, ai, zer da, eskozesa, irlandesa, eta zeintzu gehiago daude. Bueno, patxarrakin eta kafeakin nola lantzen dienak behintzat izozkikin, oidi eskozesa, irlandesa kasu hontan esne gainarekin, eta afogatua hau. Gero daude karajilloak eta bar erretzen dienak, baina bueno. Hartzen dio lakoak oraindik. Nik ez da ia jenteak aloko ikartzen duen. Bueno, hori ere gutxitzen nahi den kultura bada, ez dakit esan zorionez edo tamalez, baina bueno, ez dakit, guk ezautu du eta kitxo. Bai, lehen gale batean, eguneko menuan dirua usten zuen hori, izaten zen, jaiona. Jatetxetan, nolan menuko jatetxetan. Diak gero hartzen zuena. Oida, hemen kafea gehitu aurretik, ze kafea gehitzen diogun momentun, hau urtutzen hasiko da, bueno, gehitu diezazkiokegu olako gaietatxo batzuk. Kafea. Lengo gaztatartak klasiko handioa, baina gaieta horiek ere jaione klasiko handioa. Zenba denbora ikusi gabe horiek. Gaia, makina bajanda gaude olako sasoi batian. Ostra, itzein behar dugu batean olako gozataz, galdu utzat uste dituguna, baina oraindik ikusten dien olako gure gaztaroko klasiko handiak. Kafea, barrura, eta zigorrek esan bezala, itxota. Itxota, bomba. Eta bukatzeko karamelu pixka gehituko diogu. Karamelua aukeran etxean indakoa edo bestela erositakoa. Zuek nahi duzuena. Hemen txen. Itxura, baina mundiala, Ba, haunetzat, bitu, hortzen dau, txontxorra. Eta hau jateko, urtu, aurrena, o... Txoine, hau magikoa data. Bueno, esaete kejatuko ze bi eskaintza, errez, merke, eta gozo ekarri izkizu egun gaur, eta honekin, bueno, bihartik aurrera, asteburuan gero, nahi zuena. Gozatu, kuiarakin, txutxakin. Eta topain. Holan, eran ingo holan, beri hortan. Bueno. Gora guta gutarrak, musu bat hemendik, Larraitzaldera, Abaltzizketa aldera eta Txindoki puntera. Bai, Bai. Eta irrintzi bate bai. Aspaldien ez joan inguru egitara, baukago aurten mutu abez. Ostra. Arraziok. Ai, irrintzi bota. Bai. Hemen nik honi urtzen nolan pixkate, gaieta batzu gehiago lan botatzen maizkit. Utzi, eta kafesne batzu lan, ogisopa batzuk. Hau izan da, luzapen gehiagori gabe. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta astelen arte, musu bat. Ondibile, agor.